thank you very much. Eskerrik asko, eskerrik asko. Yahoo faldut izena. Afrikako Unibertsitate Tekniko eta Politeknikoen elkarteko presidentea naiz, duela gutxi izena aldatu du, eta orain Afrikako Unibertsitate Tekniko eta Politeknikoen elkarte izena du, ATUPA, erakunde panafrikarra da, eta Afrikako herrialde guztiak biltzen ditu barnean. Hemen ekialdeko, mendebaldeko Afrikako kideak ditutu, baita Hego Afrikakoak ere. Eskerrik asko hemen egotera gonbidatzeagatik, hemen parte hartzera kongreso honetan eta herrialde zoragarri honetan. Ziur naiz oroitzapen zoragarriak eramango ditugula etxera, egin diguzuen ongi etorria zoragarria izan baita. Ni zorteduna naiz hemen hitz egiteko aukera dudalako, eta nik jorratuko dudan gaia esan nahiko nuke, hemen gertatuko dena, hemendik aurrera gertatuko dena dela atzo izan genituen elkarrizketen eta gaurkoen gaur izan ditugun arteko elkarlan hori finkatuko dena. Nik lotuko dut, ideiak lotuko ditut atzokoak eta gaurkoak, eta hainbat funtsesko gai aztertuko ditut. Gai honekin hau da, bikaintasuna guztiontzat, eta horren inguruan arikutuko naiz. Bikaintasuna guztiontzako prestakuntzan. Afrikako kontinentea. Nire ordezkatzen dudan elkarteak 200 kide ditu. Unibertsitateak, erakunde politeknikoak, Afrikako 20 herrialdetakoak. Hortaz, zuen aurrean hitz egiten ari naizen honetan ez nabil nire herrialdea bakarrik ordezkatzen baizik eta Afrikako kontinente osoa. Benetan miresten dut zuen herrialdetan gertatzen dena eta bereziki zuen erakundeetan. Afrikako kontinentea da munduko aniztasun handienetakoa duenetako bat. Beraz, eta abantaila handi bat ere badugu. Hau da, gure biztanleria oso gaztea da, 122,7 dira gazteak. Munduko gazten 122,7 gure kontinentean daude. Hori da gure abantaila lehiakorra. Hau da, horren beste biztanle gazte izatea, baina zer egingo dugu horrekin? Bai, abantaila bada. Baina horrek esan nahi du gure biztanleen zatirik handiena gazteak direla. Eta parte har dezaten, hezkuntzaren munduan parte har dezaten behar dugu, inplikatu behar ditugu, ez dira egongo horre zer egin gabe. Ez, beraien ekarpenak behar ditugu gizarteari eta gizartearen garapen sozioekonomikoari laguntzea behar dugu. Hezkuntzaren eta lanbide heziketaren agente gisa eta human and socio-economic development. Sektore hau funtsezkoa da Afrikaren giza garapenerako eta garapen ekonomikorako, eta horregatik saiatzen gara gazteak erakartzen. Rol garrantzitsua bete dezaten garapen honetan. Oso garrantzitsua da guk Afrikan eta baitaren munduaren beste zatietan garrantzitsuak izan behar dugulako, pertinenteak. Lanbide heziketaren sektoreak badu enplegua sortzeko aukera, hitz egin dugu enpleguaz, autoenpleguaz, funtsezko bide gisa, eta hor gazteen parte hartzea ezinbestekoa da. Lanbide heziketako sistemek ondo posizionatuta egon behar dute
eskulan kualifikatu eta ekintzailea osatzeko behar baitugu erabat. Eta horixe definitu du gure batzordeak eta horixe bera dago jasota Afrikako Batasunaren 2063ko agenda, nahi dugun Afrika. Gaitasun horiek eskuratzea, kompetentzia eta trabetasun horiek eskuratzeko eta garatzeko bakarrikan gertatuko da, pertinentea baldin bada, irisgarria eta merkea esango genuke, hau da gazten eskura baldin badago. Ez badira baldintza horiek guztiak betetzen, orduan gerta liteke besterik gabe ez lortu alizatea alako helburu ambiziotsuak. Guztiok dakigun bezala, gure sektoreak finantzaketa behar du, intentsiboa da kapitalaren ikuspegitik, eta relevantea izan dadin, garrantzitsua izan dadin, pertinentea izan dadin, gure ikasleak prestatu egin behar ditugu alik eta modu onenean, horrela gure ikastetxeak uzten dituztenean, gai izan daitezen lan munduan sartzeko, lan postu bat izateko lan merkatuan. Lan bat lortzen badute horrek esan nahi du dugun azpiegitura, gure erakundeetan, gure ikastetxeetan ditugun azpiegiturak aukera emango diela gure ikasleei benetako munduan arrakasta izateko. Baina ez baditugu beharrezko baldintzak, hor egongo da desoreka bat, eta desorekarik ez dugu gehiago behar. Nire gai arloa ekitatea eta inklusioa da. Beraz, ez dugu inor atzean utzi nahi, ez du inor. Eta hor barruan sartzen ditugu, besgabetutako edo marginatutako talde guztiak adibidez, bi talde nagusi, alde batetik emakumeak, eta bestetik desgaitasunen bat duten pertsonak badira beste talde ahul batzuk, nire aurkezpenean ikusiko zenuten. Baina hauek dira marginazio baldintza hori edo kondizio hori betetzen duten taldeak. Emakumeak alde batetik eta bestetik desgaitasuna duten pertsonak. Ekitate eta inklusio printzipioak aztertzen dituzte Sahara azpiko Afrikan hainbat erakundek eta identifikatu dute hainbat alderdi direla erronka handi bat, adibidez, lanbide heziketan parte hartu ahal izateko. Estrategiak esaten digu badela batzuetan estereotipo bat, ez da? Emakumeek diskriminazioa jasotzen dute, naiz eta lan indarraren 150 baino gehiago izan herrialde askotan, baina hainbat estereotipo jasan behar izaten dituzte beraien aurka eta lan munduan lanerantzearen aurka. Berriki eginiko laneko mundu erakundeak eginiko azken azterketen arabera, hemen baditugu erakunde horretako erakundeak, espero dut, esango dudanean, ez daizela erratuko, baina badira 24 herrialde Afrikan, non emakumeak atzeratuta dauden, emakumei dagokienez, gizonei dagokienez, lanbide heziketan duten parte hartzearekin lotuta, badugu oneskoren beste azterlan bat, eta horrek ere antzeko emaitzak erakusten dizkigu. Eta batez ere enplegu informala dauden herrialdeetan
ordezkaritza handiago izango dute emakumeek sektore horretan lan informalean inklusioaz eta ekitateaz ari gara. Hau da, pertsona guztiak nahi ditugu sartu, ekitatea eta justizia bermatu. Eta emakume, baztertutako emakumeen taldean zentratzen gara ikusiko dugu emakumeak ez daudela behar bezala ordezkatuta. Hau da, parte hartze txikiagoa dutela, zer egin dezakegu horrekin lotuta? Ba, ikus dezagun, non parte hartzen dute emakumeek eta gero guk, hezkuntzaren munduko eragile gisa, parte hartze arlo hoiek bildu berritugu. Adibide bat jarriko dizuet, gaitasunez hitz egiten aritu gara, gaitasun berdeak. Bai, bada, emakumeek parte hartze handia dute arlo horrekin lotutako karreretan eta baita ere sektore urdinean. Zer egin behar dugu emakumeak erakartzeko? Birkalibratu egin behar ditugu emakumeen gaitasunak. Eta gainera, areagotu egin behar dugu beste jarduera batzuetan duten parte hartzea. Adibidez, esan ditugun eremuetan, ez berdeak eta urdinak. Zer ari gara egiten, guk lortu nahi duguna da bermatzea talde marginatu horiek dituzten lanak, lanen baldintzak hobetzea, hau da, lan horiek, olgaizki ordaindutakoak, adibidez, arrantzaren sektorea, non gehien bat gizonak aritzen baitira, eta emakumeek zer egiten dute, arrai hori saldu, hori gertatzen da Sahara Azpiko Afrikan, hor baititugu alako baliabideak, ez? Itxasoko baliabideak. Maybe for a day. But if... Eta pertsona horiek nola aterako dute bizimodua? Ba, lanbide heziketaren sektoreak gai izan behar da. Rol bat betetzeko eta hala emakumeen egoera hobetzeko. Beraien baldintzak hobetzea, batez ere emakumeak gehiengo diren sektore horietan soldata hobea izan dezaten. Hori ere ahalbidetu behar dugu. Lanbide heziketako programa Afrikan oro har diskriminatzailea da, hala dirudi behintzat. Eta gerta liteke hori ez nahita gertatzea. Baina askotan berriz ere aurre egin behar diegu hemen estereotipoei. Urte asko daramatzate hor gure gizartean estereotipoek eta emaitza gisa arau bihurtu dira. Eta ez ditugu sentiberatasunaren betaurreko horiek, askotan ez dugu, ez gara sentiberak, askotan lanbide heziketaren sektoreko eragileak ez gara sentiberak, eta ez digute aukera ematen aldatzeko eta hobetzeko, eta talde horiek, baztertuko talde ahul horiek, hor sartzeko bereziki desgaitasuna duten pertsonak eta emakumeak, baina badira eragina jasotzen dituzten beste talde batzuk. Nola egin gure sistema inklusibo, nola erakarri pertsona horiek, nola ez utzi inorratzean? Horretarako ekitatea eta justizia indartu behar dugu, gure eskumena da, gure lana da, baina askotan mekanismoak eta egiturak falta zaizkigu horretarako. Eta ezin dugu bermatu askotan, ba, sistema, berdintasunezko sistema bat egotea, edo emakumeek gizonen aukera berak izatea, edo soldata berak. Aurrera edo aurrera egin ahal izateko, edo hezkuntzan eta lan munduan arrakasta izateko.
errealitatea konplexua da eta kasu askotan talde horietako kideak ditugu parte har dezaketenak mundu akademikoan, baino askotan laguntza falta zaigu. Eta hortaz, entzumen arazoak dituen norbaitek laguntza beharko du. Erakunde misto batean egon alizateko eta aukera izateko, ba, ikasten jarraitzeko arazorik, entzumen arazorik ez duten ikasleekin, baina laguntza behar dute eta horregatik pertsona gorrak baztertuta sentitzen dira Afrikan, ezin dute hezkuntza munduan sartu. Hori da beraien egoera eta guk gure erakundeetatik horren aurka egin behar dugu, hori behar horiek guztiak jaso behar ditugu Afrikaren ordezkari garen aldetik. Afrikako ahots anitz hoien ordezkari gisa eta horixe da nire elkarteak Atupak Afrikako batasunarekin batera egiten duen lana. Eskua luzatu behar diogu Afrikako gainerako lurraldei eta horregatik erakunde horiek gugana etortzen dira Atupara. Eta horregatik beti egiten dugu lan Afrikako batasun honekin mezua leku guztietara iritsi dadin. Eta gaur izpide izan ditugun gai guzti horiek ikusten dugu nola areagotu egiten diren, handiagotu egiten diren eta oihartzun handiagoa lortzen dute. Azken batean helburua da bermatzea mezu eder horiek guztiak, hemen aipatzen ari garenak, ba ongi eramatea eta lortzea lanbide heziketa ere garrantzitsua izatea, baliagarria izatea ikasleentzat. Eta horretan egin behar dugu, izan nahi dugu, ba, erakunde garrantzitsu bat, eta aipatu dugu prestakuntzaz eta bir prestakuntzaz. Eta horretarako hainbat arlo izan behar ditugu kontuan, birkalibratu behar direnak. Eta hor badaukagu, duela 5 edo 10 urteko eskaintza ez den eskaintza bat, guztiz aldatu da. Eta egokitzen jakin behar dugu. Eta horri esker, lortu dugu gaur egun lehen ezinezkoa ziren gauza asko aurrera eramatea. Eta hau, ez da, geldituko den prozesu bat. Prestakuntza eskaintzen ari garenean, eduki behar ditugu kontuan etorkizuneko eskumenak eta kontuan izan behar dugu zer iruditzen zaien garrantzitsua beraiei. Aldatu egiten dira gauzak, aurrera begiratu behar dugu eta arreta jarri behar dugu ba oraindik ere bazertutako taldeak kanpo uzten dituzten sektoreetan. Estereotipo horiek hor daude oraindik ere indartxu eta badakigu horrela dela eta lehen ere ba aipatu dugu eta lehen aipatu da ere, ez da nola askotan animatzen ditugun seme-alabak ba ogibide jakin batzuk izatera eta normalean labide ziketakoak ez diren ogibideak aukeratzera, ez da gure kasuan behintzat hala da. Gure seme-alabak animatzen ditugunean lanbide heziketa egitera, batzuk egiten dugulako, ba, ikusten dugu ez garela gehiengo bat, ez da normalean ez dago joera hori. Eta goza bera erakundeekin ere. Zientziak erakusten digu ez dagoela estereotipori berez, ez da? Eta egia da, aldaketa bat dagoela dinamiketan, bilakera bat dagoela, egia da. Eta egia da adibidez, ba, Kenian, ni egona naiz prestakuntza erakunde horietan, eta ikusi ditut departamentuak, eta ikusi dut ba, aldatu egin dela beraien jomuga den biztanleria, ez da, lehen agian gizonak zituzten jomuga, eta hori aldatzen ari da. Eta askotan emakumeak ere ditugu
departamentu buru gisa. Horrek animatu egiten gaitu, erakusten duelako estereotipoak aldatzen ari direla. Emakume bat departamentu buru izan baldin badaiteke, ba, horrek pentsa dezakegu beste emakume batzuk ere animatuko dituela parte hartzen jarraitzera eta esku hartzen jarraitzera. Eta horri esker, ba, baliteke emakume gehiago aukeratzea ikasketa horiek, ez da? Hau da, esango nuke ekintzarako dei bat dugula esku artean. Eta ekintzarako dei horretan ere sentsibilitate handiagoz jokatu behar dugu inklusioarekiko, ekitatearekiko, eta birkalibratu egin behar dugu prestakuntza hori. Ikasketa horiek etorkizunak eskatu egiten digulako hobetzea prestakuntza, trebakuntza, etorkizuna oparagoa izan dadin gure seme alabentzat ere. Eta ez dugu inorra atzean utzi behar. Eta ahotsa eman behar diegu, baina baita ere, aktiboak izan daitezen bilatu behar dugu. Bikaintasuna guztiontzat, prestakuntza guztiontzat, eman diezaiegun ahotsa guzti guztiei. Eta atupako mandatuak hain zuzen ere, horretan jartzen du arreta, hori egin nahi dugu Afrikan, eta hasiera-hasieratik duela 40 urtetik horretan dihardugu. Eskerrik asko guztiei, merci!